Biharamun goizean, giro arraro samarra nabaritzen zen eskolan. Azal ezin daitekeen arnasa, isiltasun pisutxua, musikako irakasleak. Nor falta da? Patxi, bere kuadernoan apuntatu zuen. Mireni begiratu nion eta keinu bat egin nion. Psst, psst, bekainak altxatu eta Patxiren mailari begiratu nion. Eta Mireni berriro. Miren ekatuan ulertu zuen esan nahi niona. Miren, ekarri alduzu txirula? Ez dut motxilan aurkitzen, amarenen egongo da agian. Beti berdin, ekardazu agenda mesedez. Mirenek putz egin zuen, eta begiak malkoz bete zitzaizkion agenda eskura ematen zion. Txirula madarikatua. Jolas orduan, Mirenekin hitz egiteko beta hartu nuen. Zoruko harritxoi ostiko txikiak ematen genizkien bitartean. Hainbeste gauza neukan kontatzeko, aizan Miren, zer kristo gertatzen zen txirularekin? Beste bat erosi beharko dun ba, etxe banatan izateko, ala zer. Martxa honetan, ez du ikasturte gaindituko. Bai, bazekiat, kontua dut txirula motxilan daukadala, ez aidaka azten, baina izugarrizko lotxe ematen zidak denen aurrean jotzeak. Horregatik zaizten diet beti eta gezurra esan. Zer? Benetan? Ara gure Miren aingerutxoa. Eta gorputz eskuntzako motxila? Ba, gauza bera. Lotxa ematen zidak besten aurrean dutxatzeak. Eta kalkulagailu eta ingeleseko hiztegia zer? Horiek bai, horiek bin erosi beharko ditiat. Barrez hasi ginen eta, bapatean, patxiz puskerrekin oroitu nintzen. Aitzan Miren, zer uste dun gertatu zaiola Patxiri? Atzo sorbalda ukitzeran ninduakiola, besarka emateko atzera pauso bat eman, eta alde egin zinan etxera. Susmo txarra zaukanat. Ik entzun aldun ezer? Atzo entzun nian zerbait arategian. Haren aita lanik gabi gelditu zenetik, beko tabran ematen duela eguna. Eta gero, sesioa izaten dutela etxean. Abai? Ostra, ba horrek gogorra izan behar din Patxirentzat. Ba bai, ala uste dian nik, baina ezekiat beste ezer. Gaur ez duen eskolara etorri. Ez, amonari kontatu behar nion hori, ikaragarria zen. Hemen bakoitzak berari utzi behar ziok. Horretan pentsatzen ari nintzela, txirrinak jo eta galara itzuli behar izan ginen. Korridorean Mikel eta Mertxe ikusi nituen eta Mikel oiuk hasi zitzaidan. Urrunetik ezagutzen nau, hau tipo hau. Hariniketan joan nintzen beraren gana besarkada bat ematera. Eta pozpozik jarri ginen biok. Kokotean lastan batzuk egiten hasi nintzaion, eta oiuka jarraitzen zuenez, galden utu nion. Zer, Mikel, ez duk lastanik nahi ala? Haserren irekin? Eta supituki, ogi usain edarra sentitu nuen airean. Eta nire atzean, ogi banatzailea. Kontxo, ez dakikik ezer,